Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Ni naiz kapitan pilotu, Ni naiz kapitan pilotu, niri behartzait obeditu. Ha, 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 ha. Ni naiz kapitan pilotu, Ni naiz kapitan pilotu, niri behatzait obeditu. ha, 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 ha. Bestela zenbaiten kasketa, bonbilunera. Buruan jartzen basait niri, bonbilun bat eta bonbilun bi. Eragio xantiarraun horri. Kapitaina da txipeltza, Kapitaina da txuria, dirudiena alkitrana. Ha, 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 ha. kapitain korajetsua, Kapitain korajetsua, eta gainera indartsua. ha, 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 ha. Bestela zenbaiten kasketa, bonbilunera. Buruan jartzen basait niri, bonbilun bat eta bonbilun bi. Eragio xantiarraun horri. Deuseren beldurrik ez du, Deuseren beldurrik ez du, inork ez du hau ikaratu. Ha, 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 ha. Deuseren beldurrik ez du, Deuseren beldurrik ez du, inork ez du hau ikaratu. ha, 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 ha. Bestela zenbaiten kasketa, bonbilunera. Buruan jartzen basait niri, bonbilun bat eta bonbilun bi. Eragio xantiarraun horri. Aupa, Zumarraga! Kaixo, neskamutilok! Arratxa León! Hementxe gaude berriro ere, gure geltokian, trikitraka, trikitron! Don. Laster gurekin egongo dira, txirri, mirri eta txiribiton! Don. Eta zuekin, guztiokin, Pepillo Tontolon! Tontolon. Horrek ez du balio, ziria sartu didazu. Pepillon, Tontolon! Bale, oihartzunaren jokoa egiten nahi nintzen, besterik ez. Ba, oi hartzunekin gertatzen den bezalaxe, Ziria, bueltan etorri zaizu. Zer intxinuatzen ari zara? Zu ni baina azkarragoa zarela. Hori, nahiko argi dago, mutil. Ba jakin ezazu, nire gaitasun intelektuala apartekoa dela. Genio hutsa naiz. Bai, Einstein. Horixe, Frankenstein. Frankenstein astondoa hartaburuaga. Ondo. Apustu egingo dugu. Zuk pentsatu nahi duzun eragiketa matematikoa. Ezagutzen duzun eragiketarik zailena. Eta nik berehala erantzungo dut. Bai, erantzun zuzen emango diguzu, ezta? Dida eta bote prontoan. Ai, ama. Aizue, zuek ze uste duzue. Merezi aldu kokolo honekin apustuak egiten hastea. Bai ala ez? Bai? Seguru? Tira, ondo da. Entzun arretaz. Zenbat dira? 2 gehi 2. Azken errepaso egiten ari naiz. Zenbat dira 2 gehi 2? Zenbat? Nagusi, badaukat erantzun zuzena, erantzun zehatza.
akatxigabea. Kontxo, kosta zaizu, Batuketa hori egiteko ez da erlatibitatearen formula edo jakin behar, motel? Ia ba, bota, zenbat dira bi gehi bi? Bi gehi bi, makaiau! Makaiau, zu bai makaiau asaltxan. Ai! Inozoa, baina, esango aldiozue, babu honi zenbat diren bi gehi bi? Lau, ondo entzun alduzu, Pepito, lau, hori da erantzun zuzena. Bai, despistatu egin naiz. Despistatu, ez zain hain zaila, motel, lau, ara, gure lehiaketan parte hartuko duten ikaskinak bezala, lau. Tira, neska, batzutan lau, bestetan 6, horrela ibiltzen gera. Sei eta ze 8. Gure lehiaketan beti lau ikaskin ditugu, bi talde gorrian eta beste bi talde urdinan. Ea, enazala mareatu, ara, gaur ere zakua, ikaskin hautagai betea. Zozketa egingo dugu eta orain honetan ezaren despistatzen. Talde gorriarekin hasiko gara. Ia ba... Norote da, hauxe. Ane Jauregi, etor dadila! Opan ekorrika, etorri azkar! Olazteko gogori gabe ala? Olazteko gogoa etxin ez da? Bai. Ze guapa, neska. Ia, bazure lehiakidea aurkituko dugu orain, bai? Talde gorria osatzera guaz. Ia ba... Hauxe. Nekane Berasategi, etor dadila! Haupa, Nekane, beste neska panposa bat, talde gorrirako. Animauta? Bai. Ederki bat, talde gorria osatu dugu lagunok. Ea, Zumarragatarrak, orain talde urdina osatuko dugu. Ea, datorrela, tarde, talde urdineko lehenengo partaidea. Maki Goenaga! Ni bezain azkarra zerak hasi? Bai, postutzen naiz, Magi, postutzen naiz. Ea, eta ezagutu dezagun talde urdineko bigarren partaidea. Hementxe zaitut! Eneko Garate! Etorri! Zer bezu model? Arratxaldeon? Arratxaldeon. Bizikletara mateko esperantzarekin? Bai, baina badekizu zer? Zer? Ez dakitela bi ruedatan ibiltzen. Jesus, bueno, hori berdin da, erakutsiko dizut, ez kezkatu. Ederki ba, bai talde gorria eta bai talde urdina osatu ditugu. Ikaz pixka baten bilagoaz eta ondoren final erdia antolatzera etorriko gara, Gero arte! Guazen, bizikletan ibiltzen ikaztera! Guazen! Kaixo launo! Ondo, altzarete? Bai, Txiribiton? Aizu. Eta ipurdiak astintzeko goguarekin etorri altzerate? Bai, entzun duk Txiribiton. Beraz, segituen hasi berdiagu kantuan, hauek denak ondo animatzeko. Baina, mirri ez aldo bendik agertu. Zuek ere ez alduzu ikusi mirri non sartu den? Kaskajo honek oraingo honetan ere, izango du buruan zerbait bueltaka. Zer gertatzen zai, mirri?
Bai, buruan euli bat sartu zaik, ez da? Nola egesiko zaio? Kobazulo handi eta utxorretan galduta ibiliko du, euli gaixoa. Tira, lasaitu aimirri zehose asmatuko diagu eta ire burutik eulia ateratzeko. Ze? Buruz bera jarri bera alduk mirri. Ikuskizun paregabea izango diagu orduan. Ja. Txiribiton, ire metodoa ez du bat ere fina. Euli gaixoak mini hartuko dik. Badakit zer egingo dugu. Begira, nik belarri honetatik putz egingo dut indarra hundiz. Eta ik, Txiribiton, beste belarria vigilatu ezak, ea euli hortik ateratzen den. Ados? Ea ba. Mamolio, eulia orain nire hauen geratu duk. Bapo, Txiribiton, akabo arazoa. Geldior. Mirri, orain zer berri ere buruan sartu altzek euli bat ala zer? Mamolioak ez? Orduan zergatik abilba horrela? Bada espada ere. Meninguran beste euli baldin badabil, xarrestadin, Xarrestadin, Kontuz, bestela nire eurientzako ostatua ondatu ingo diazu, Ostatua? Eulientzat zoroetxea esan nahiko duk. Ire buruak ez dik bere beste izenik eta. Ez irainik egin niri mesedez, Irainik? Ai, Mirri, zomorroa izi gero. Zomorroa! Bai. Ni zomorro naizena? Barkatu. Ez, zinondik eres. Imusu gorri drakulosoa, bai. Eta Txiribiton zatarra ere, bai. Baina nien aiz zomorroa, Nien aiz zomorroa, bakarrik ditut bibegi, xatosona laguna, esaitez joan iezi. Mirri beti dago presto, zenbat eta gehiago, orduan eta hobeto. Gustokoa dut dantza, eta gozoa jatea, niretzat hoberenak, saltza eta merengea. Kirola egiten dut, aspertuta nagoenean, surfean ibiltzen naiz, gure etxeko baineran. Odei beltzak xeruan, hasten badira tantoka, kaleko putzuetan, ibiltzen naiz nixaltoka.
dorremi kantatzeko, edo soinua jotzeko, urretxin dorrik ez da, inon mirriren pareko. Beroketak, estiramenduak, ehundaka jaurtiketa, eta orain jolasean hasteko prest, hementxe ditugu gure gaurko 4 partaideak. Lehenengoa, Ane Jauregi dugu. Aizu, Ane, galdera bat. Zenbat urte dituzu eta nungoa zea? Ditu 6 urte eta urretxukoa naiz. Eta zer da jateko gehien gustatzen zaizuna? Makarriak. Makarroia? Jesus, norire, bai. Ia ba, bigarren partaideari ze gustatzen zaion. Bigarrenak Nekane Berasategi izena du. Abizen horrekin zehozen modernoa eta berezia gustatuko zaizu, ezta? Bai. Adibidez? Makarroiak. Haze modernoa, neska! Eta nungoa zea eta zenbat urte dituzu? Urretxukoa eta 8 urte. Jende asko etorri da zui animatzea? Bai. Bueno, ba hori, bantxe ikusiko dugu gure publikoaren txaloekin! Bai, noski! Eta orain ezagutu ditzagun talde urrineko partaideak, nortzara mutiko? Eneko Garate. Oso ondo. Bizikletan ez omentzara oso jaioa esan diguzureno, baina beste gauza batzutan bai, zertan? Bai, jaten. Jaten? Ara, eta ze gustatzen zaizu jatea? Arroza la cubana. Arroza la cubana, ara baita niri ere motel, oso ondo. Eta nor dugun eskapolita hau? Maile Goenaga. Maile Goenaga. Eta zer gustatzen zaizu zuri egitea denbora librean, Maili? Patinetan ibiltzea. Patinetan ibiltzea, ara, baita niri ere, eta non ibiltzen zara? Trintxeran. Trintxeran, primeran. Aizue, ezagutzen ditugu bai talde gorria eta bai talde urdina, eta gure izarra besterik ez zaigu falta. Felipe, ator! Metxe, ator gure, Felipe! Zaten gure lekuak hartzea, etorri, Nekane eta Ane, etorri hone, etorri. Ederki ba, Anerekin hasiko gara, bai, Ane, animatuta? Ba, hartu zure lekua, hementxe duzuta, eta animo! Venga, ba! Bat, oso ondo! Ui! Iru! Hau bane! Ui! Lau! Oso ondo! Ui, ia! Bost, ederki! Ui, hau bane, animo! Sei! Zazpi! Ui, ederki! Are, zazpi sartu ditu eta orain Nekaneren txanda da, beraz, Nekane hartu zure lekua eta animo nahi Venga, zunean! Nekane! Iepa! Epa! Haupa, Nekane, animo! Epa! Epa! Ia! Oi! Upa! Bat! Ederki! Bi! Bikain, Ane! Ui! Haupa, Nekane! Iepa! Iru! Oso ondo, Nekane, etorri honera! Nekanek 3 sartu ditu, beraz, talde gorriak bukatu du eseri bankuan momentu baten eta talde urdinaren txanda da orain. Venga, Eneko, Maili! Animo! Ja, ba, neskarekin hasiko gara, bai? Hartu zure lekua, Maili, eta nahi duzunean! Epa! Bat! Ederki hasizea! Bi! Oso ondo! Hiru! Primeran! Lau! Bezuz neska! Bost!
Zortzi! Bederatzi! Eta mar! Oso ondo, Magi! Ealtzi abituzea, Magi, 10 sartu ditu. Eta... Venga, Eneko, markan. Aupa, Eneko, animo, nahi Venga. zunean. Ba, itxoi, Harri, Hori da. hemendik, Zure lekutik, Venga, Eneko. Bi! Hiru! Hiru! Aupa, Eneko. Ui! Animo! Ui! Ia, Eneko, punteriari. Lau! Ederki! Bost! Primeran, Eneko, animo! Ui! Aupa, Eneko, ia... Sei! Oso ondo! Zazpi! Jesus, Montalondo, zabitza! Epa! Ia! Aupa! Bukatu ditu, Eneko! Ederki ba, Eneko zazpi sartu ditu, beraz, gozen danak aurrera. Etorri. Gure lekoa dauko ditugu berriro ere. Eta finalerdian zer gertatu den ikusiko dugu. Ia ba, talde horriak hausia egin du, Anek zazpi sartu ditu eta Nekanek berriz 3. Beraz guztira 10 puntu dira, eta ondo dago, txalo behintzako. Eta talde urdina ikusi duzue, Magik 10 ikat pusketa sartu ditu, eta Enekok berriz 7. Beraz guztira 17 eta talde urdinak final handia jokatuko du, zorionak. Tiro hauez gera finalera pasa, baina guretzako ere opariak badaude. Motxilak mesedez, hementsi ditugu, 2 motxilak zoragarri. Beraz etxera motxilekin eta gure publikoaren txaloekin joango dira. Gu minutu gutxi barru hementsi egongo gara. Finala jokatzeko, gero arte. Guazen entrenatzera. Lagunok, zuen laguntza behar dut. Egingo didazue mesede bat. Bai, benetan. Xoragarria zarete. Entzun arretaz. Gaur, ni eta Mirriren arteko maitasuna ofiziala, judiziala eta superfiziala izango da. Asmakizun poetiko bat idatzi diot. Edo poesia asmakizuna? Edo asmatu beharreko olerkia? Beno, berdin du. Mirri etortzen denean irakurri egingo dut eta zuek bukaerako galderari erantzun beharko diozue. Ados? Proba txiki bat egingo dugu, bai? Ile horia eta kizkurra, begi okerra, sudur gorria. Munduan ez da inoiz ikusi, horrelako kaiku barregarria. Bihotz maite dut, kakanarru bihurria. Bera baita guztiontzako, inspirazio iturria. Esadazue lagunok, nor da guztioi sortarazten diguna irria? Ozenkiago nor sortarazten digu irria? Osondo, zoragarri. Primeran portatu zarete. Aizu. Ze izan da zalapar dauena. Gozokiak doain manatu dituzte, ala? Kaixo txirri eta txiribiton. Kaixo, Lilinuit. Eta batez ere, arratsaldeon, Mirri. Guau! Mondongo Mario berriro, mensabile bueltaka. Txilton, ni banian, gero arte. Zuen zain nengoen. Abai, Beno, egia esan da, Mirriren zain. Gauza garrantzitsu bat esan behar dizuet. Ez dakit lehenko euliaren eragina izango dut txibitonean, baina ez diat eser entzuten, Ui, kokorrinolari, tokoloaren gana joan behar diat korrika, ez diat eser entzuten, oi, baniak! Esan ezazu nahi duzun guztia entzuteko prest gaudeta. Ile horia eta kizkurra, begi okerra, sudur gorria. Munduan ez da inoiz ikusi, horrelako kaiku barregarria. Bihotz ez maite dut, kakanarru bihurria. Bera baita guztiontzako, inspirazio
iturria? Esadazue lagunok nor da guztioi sortarazten diguna irria? Zer, gustatu zaizu? Ez, eta ez. Baina maitea... Nien nahi zure maitea, Ez, eta ez, utzi bakian, gainera bestelako konpromiso asko dauzkat. Ez zaizu gustatu zuretzako idatzi dudan olerkia? Olerkia, aspergarria, txatxua, zozoa, lerdoa, tira. Tira. Mirriken hau maite! Hori ez da egia, Lilinuit andereñoa. Mirri txantxetan ari da, badakizu bera nolakoa den. Mirrik asko maite zaitu gainera. Ez da, Mirri? Izugarri maite zaitut, nola maite zaitudan. Maite, eguzki eder, maite, maitea, maite itxasoan dago. Maite txumia, zarazu. Mirri, ez dugu ondo ulertu. Zer esan duk hain zuzen, Izugarri maite dudala, hemendik oso urrutiraino, Mira, sumarragatik urretxuraino. Ai, Mirri, hori da nik entzun nahi nuena. Eta oraindik ez du bukatu, Zuretzat gainera, opari eder bat dauka. Nire maitasun seinale. Eskerrik asko, Mirri. Mila esker. Zer da? Elefante muki esentzia. Kutis epidermikoa lehuntzeko esinobea. Tira, kaxa bintzat oso polita da, ez da? Ongi da, tira, eta orain denok adiskidetu garelez, une garrantzitsua ospatu egin behar dugu eta ospatuko dugu kantu bat egina, zeiru ditzen? Ederki! Mirriren ahotxeztiarekin nire bizitza berriore alaitasunez eta kolorez beteko da. Kasualitatea, baina Mirrik ez du hau kantatuko. Baina nik bai, eta nire ahotsak ere 1000 kolore ditu gainera. Erromako zubiak bezalaxe, berdin. Gorri, musu gorria, odol, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut erromako zubia. Laranjaren azala zurituta jantzazu bere ala laranjaz margotuko dut erromako zubia. Eguzki gori hori ezin luzaz begira egon zuri horiz margotuko dut erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez margotuko dut erromako zubia. Urdin argi ilunak zeruko odei guztien lagunak urdinez margotuko dut erromako zubia. More ubel morea, ostadarraren azken kolorea morez margotuko dut erromako zubia.
zuek ez duzu ikusten, baina entrenatzen ari garenean hor, geltoki atzekaldean, sekulako tentsioa eta ikaragarrizko kontzentrazioa egoten da gure partaideen artean. Hala ere, honera iristen direnean, asko erlasaitzen direla, esan dit Maili Goenagak. Gure gaurko lehenengo finalista da, 8 urte ditu eta Zumarragakoa da izue. Eta finalerdian, 10 sartu baditu ere, finalean 12 sartuko dituela esan dit, beraz, txaloa beretzako eta animo, Maili! Animo! Eta peto urdinei zaizue, Eneko Garate Urretxuarra. Game Boy makinetan jokatzea ikaragarri gustatzen omen zaio eta oso jaioa omen da, baina bere ama are eta jaioagoa izue. Eta mendizalea ere bada. Eta eskatu dit, ea noiz baita izkorri mendera ematen dezuten aizue. Eta hori bai, bere lehen guzuion eta bere izeba jaione agurtu nahi ditu. Beraz, txalo zaparra da gure nekoren zabaizue. Osondo, eta gure artista besterik ez zaigu falta. Ator, Felipe! Ator, Felipe! Eta gu besterik gabe finalarekin hasiko gara. Etorri Maili gure leku hartuko duguta. Zu hasiko zea bai? Beraz, hortxe jarri zaitez. Eta nahi duzunean, animo! Aupa Maili! Bat! Primeran hasizea! Bi! Aupa Maili! Hiru! Neska! Epa! Epa! Lau! Osongi! Bost! Primeran! Sei! Jesus, neska! Zazpi! Hau da martxau! Zortzi! Aupa Maili! Bederatzi! Amar! Amaika! Aupa Maili! Amabiez baino ana amaika sartu dituzu, oso ondo dago! Tira ba! Orain Enekoren txanda da, beraz, Eneko hartu zure lekua, hementxe duzu, eta hasi nahi duzunean, animo! Bat! Earki hasizea, aupa Eneko! Bi! Animo! Epa! Iepa! Aupa Eneko! Hiru! Oso ondo! Lau! Ederki! Bost! Aupa Eneko! Primera naizea! Sei! Iaba! Ui! Ia, sartu da bainonez! Zazpi! Animo, Eneko, animo! Oso ondo egin duzu, etorri Eneko! Tira, Eneko zazpi sartu ditu, guazen danak aurrera, eta ikusezagun finalean ze gertatu dan. Mailik 11 sartu ditu eta Enekok berriz 7. Beraz badugu gaurko garailea, Maili dugu, zorionak biei ederki egin duzu eta. Ia opariak mesedez! Eneko, erakutsu aurpegian boten. Ea, opari hori. Ia opariak! Ara! Ekarri raketa ona, gure Eneko Urretxuarrak, raketa doktore hau eramango du opari, aizue, eta zuen txalo ikaragarri hau. Hori da, eta Maili garailearen bizikleta zoragarri hau daukagu, zorionak Maili. Tira ba, opari ekin dena, gu buelta bat ematera goaz, Zumarragatik. Gero arte, laguna? Goazen jolaztera. Zorionak, Maili.
Adiskideok, gaur niretzat egun garrantzitsua da. Oso garrantzitsua. Zabaldu berri baitut gure geltokian nire apaindegi ponpoxoa. Zer? Politia alda? Ai, ez da. Orain bezeroak etortzea besterik ez zait falta, eta kitxo. Eta sekretutxo bat esango dizuet. Bezeroak gero eta hartaburuago, orduan eta hobeto. Haien purrustadak ez ditut jasan beharko eta... Ara, hemen kategoriako hartaburua. Hemen dator. Kaixo, mirri etorri izazkenean, beti bezain zirikatzaile. Bauen garaia, bai? Tiesepakean, Oso triste natorrek eta, mirri, hago lasai. Kontxoa, hankaz gora, jarriko didak nire apaindegia eta. Apaindegia eta izugarri txusia ditu, baina mirri, baina hago geldi, kontxo, ze arraio, betetena ondatuko duketa arraioa. Baina ze uste duki. Geldi egona di. Baina, jakin aldeiteke ze arraio getatzen zai. Segertatzen zeidan? Bai. Segertatzen zeidan? Tira, mirri, ez aidak segertatzen zaian, eta nik laguntzeko aukera badia ditzat lagunduko diat. Mirri, zergatik hago negarrez meserez. Inorken nahi maite. Hori ez da egia, mirri, hori ez da egia. Jende askok maite haui. Adibidez, begira, hemen dauden lagun guztiek asko maite haute, ez aldala? Bai, noski. Eta Lilinu itanderinoa ere, irekin seko maite minduta zegok. Gezurra eta gezurra. Beraz, erdikusideak kalean, Enago txiribitonekin atera nago Zumardako kaleetan osteratxo bat egiten, Eta horregatik iritsi zarete biok berandu, noski, Nire eraso kontatzen nahi nauk, Utsi txatxukeria. Tira, barkatu, segi. Batera gaitu kalera, eta topatu ditugun eskatila guztiek. Bai. Txiribitoni, agur txiribiton, kaixo txiribiton, xermodu txiribiton, talosintxak eta lastantxoak, txiribiton, kurruskoskos. Eta iri zer? Niri zerrez kurruskusik ez dute zerrez. Mirri. Ara, badakit nik ire arazoaren irten bidia, non. Baita neuk ere, txiribitonekin gehiago esateratzea. Ez duk hori, mirri, ez duk hori, ez? Zer etxean geratzea betirako? Ez, motel, ez. Entzun ondo, ire luka aldatu beharra daukak. Baina nik esaukiat horrelakorik. Bai, motel, ire luka, ire itxura aldatu behar du. Entzun ondo. Kiskur hori hauek modaz paseak zeudek. Ara, inori ez zaizkio gustatzen. Ez? Modaz pasean hau? Bai. Eta zer egin beharko nuke ba? Oso gauza erraza, mirri. Nire azken asmazioa probatu. Orrazkile bionikoa. Zertarako balio dut traiztonek? Esan diat, bada, orrazkile bionikoa da. Entzun ondo, ez eidak zenolako itxura eduki nahi duan, eta nire orrazkile bionikoak ezarriko dik itxura hori. Amai? Bai. Nire gustatuko litzaidake, barrutik naizen bezala kanporatzea, Balientria, korajetsua, indartsua, sendoa, askarra, Schwarzenegger zautzen duk? Schwarzenegger? Horren antzekoa. Mirrineger! Mirrineger. Tira bada, Mirrineger! Ator eta zarra diemen, mirri.
Neger. Mirri negeran nago? Bai! Abai, Jopera, zorain bain balientria sentitzen aizela, Indartsua, korajetsua, Mirri Neger! Wow, ja. Jopera, zirri inondik ere ez? Ez diat inondik, nahi horrelakorik, Baina alago. Sanfermitara joateko nahok ez besteterako, Balientria, korajetsua. Ez zaida bat gustatzen. Ea, ez zaidak orduan nola nahi duen? Ez diat txekorra izan nahi. Ze izan nahi duk bada? Ezakia freskoa, Freskoa? naturala, Naturala? ekologikoa. Ekologikoa. Noriz, Tira bada. Ekologikoa. Atorrona. Sartu Mirri. Ekologikoa. fresko eta naturalan nago. Fresko, natural eta ekologikoa. Bai. Bai. Ja. Jopela, txirri, baina, ze makinaz batu duk, zean babukia dau. Alago, Mirri, ekologikoa. Zumosolen lenguzu ematen diat, ez dienet. Ez. Txirri, Zer, nire betiko hilekizkur politak nahi ditiat. ire betiko kiskurra? Nire betiko hilekizkurrak. Ire betiko itxura hori? Betiko mirri preziosu hau zen. Tira bada. Betiko Mirri. Sarrabi. Berriro ere, betiko Mirri. Ez eta badakizue gauza bat. Ni hemendik banoa, bonoko zarpail hau lehen baino okerro atera baino lehenago. Agur! Txiriton! Itxoin segundotxo bat, gauza bat, egin behar diat, konprobantza egin behar diat. Ja. Wow! Precioso! Txiriton! Zer nakin nahi duk? Hau zerren? Hau duk nire azken asmazioa. Merendero automatikoa. Hor sartzen baldin baiz, horrek ematen dik, merindatzeko nahi duen guztia. Askaria, makailu kasuela, txorizo egosia, gurrai espikua, gazta, baita otarteko barri. Bat ere ordaindu gabe. Doan, probatu nahi duk? Oa bada, sarra di gure, zera honetan. Segi. Hau ikustekoa izango da, izue, Txiriton hipopotamikoa, hor zetu taldenago golako txorten ez eukan, auskalo zeateratzen zaio!
lasai. Bai. Txiribiton! Egosi alduk iripurdia eta ire tripa! Txiribiton! Aixui! Ez ateratzen? Ez zitzaion ezer gertatuko, ez da? Txiribiton! Entzun duzue, seguru arriskuan dagoela. Txiribiton! Ai, ama! Txiribiton! Aixo, hipopotamo eta elefante bada, nire laguna baita, lagundu behar diote, manoa, txiribiton, lasai, niak ire laguntzara ematea! Ai, txiribiton, manator, lasai! Txiribiton, ondo daiz? Eskerrak, xustatuta nengoan. Ze pasaduk hemen, Ez errez, Orduan segatik egiten du barre? Orain lertzen diat, Txantxa polita indira zuen, Humorearen eta algararen errege xarete zuen biok, Dira, mirri, txantxa polita izan da benipein, ez da? Oso txantxa polita. Baina itxoin, orain eskertu egingo dizuet zuen txantxa. Orain txe gainera. Mirri, lasai. Tira, lagunok! Konturatu orduko berandutu egin zaigu. Galdera bat. Ongi pasatu alduzu, Seguru? Beraz, gure geltokira itzuliko zinatekete? Bai! Aizue, gaurkoz, txirri-mirri eta txiribitonek nahiko biurrikeria egin dituzte, Eta nik uste dut ja bakoitza bere txera joateko ordua iritsi dela. Nagusi, ez da gurtu gure lagunak ainazkar. Hemen dago, hemen dator, kalkuleitor! Kalkuleitorre, baina, ze txorakeria okurritu zaizu orain, Pepito? Kalkuloak egiteko makina paregabea naiz. Edo zein eragiketa matematiko egin dezaket. Baita munduko zailena ere. Ondo da, Ondo da, baina agurtu ditzagun gure lagunak, bai? Nola? Ez duzu nire habilidadea ikusi nahi? Beste eragiketa simple bat egin nahi duzu. Bai noski. Eta buruz. Buruz. Eta erantzun zuzena emango diguzu. Erantzun zuzena. Ja. Oso ona, Pepito, oso txiste ona. Nagusi, ez da txantxa. Eta ni enaiz, Pepito. Kalkuleitor naiz. Kalkuleitor. Baina, lehen eragiketarik simpleena ere utxe egin duzuta, Pepito. Tira, baina denok merezi dugu bigarren aukera bat, ezta? Ez aldut semifinaletan eta finalean ondo zen batu. Beraz, beste aukera bat merezi dut. Ondo da. Entzun arretaz, bai? Eta kontzentratu. Oso zaila data. Zenbat dira? Bat, gehi bat.
Bat gehi bat, bi. Gora zaldi bi. Ederki, haizu, ondo zegoen. Eta, ja ba, 15 ken lau? Amabozken lau, amaika. Txakurrak eskuan aginka. Oso ondo, Pepillo. Ja ba. Eta 9 bider zazpi? Bederatzi bider zazpi, 63, kolkua bete diru. Ara, txundituta naukazu, Pepillo. Erantzun guztiak zuzenak ziren? Kalkuleitor nagusi, kalkuleitor. Izugarri hobetu duzu. Begira, denbora gutxian asko ikasi duzu. Tira, zorionak, eman bostekoa. Baina zer duzu hori, ekarri hori, nire traje berria, nire besoko itanua. Kalkuleitor, Tururum, Astabureitor galanta zarazu, tramposeitor! Tira, Feliperi otxeingo diotazkar, bestela nagusak ipurdia bereduko dit. Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. El pobre Mercurio no tiene camisa, yo como la tengo me muero de risa. Mercurio gaixoak alkondararik ez, nik bat daukateta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, Laura dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. 4 camisas tengo, Laura dira zarrak, adodia baneuka konpontzeko denak. El pobre Mercurio no tiene camisa, yo como la tengo me muero de risa. Mercurio gaixoak alkondararik ez, nik bat daukateta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, Laura dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. 4 camisas tengo, Laura dira zarrak, adodia baneuka konpontzeko denak. Altza